kontatu, ze topatuko deun beken egun handi honetan. Bueno, zuek joan ez eta nerea, zerren eskutik aizate hau dela antolatzen? Porque zuek bilok bakarrikan ez zaudete honen atzetikan, ez da? Ez. Taldetxo bat osatu dugu, Euskal Herrian jende asko dago paiazoak maite dituena, eta horietariko batzuk elkartu gara, eta maite zaitut elkartea sortu dugu. Ah, bale, osea, sortu berri da elkarte bada. Hori da, sortu dugu, bereziki jai hau antolatzeko. Ona. Eta, bueno, pentsatzen dugu paiazoek merezi zutela Euskal Herri mailako omenaldi bat, eta bueno, pentsatu genuen horrek haundia izan behar zuela, eta haundia baino polita, eta bihotzetik bihotzera joango dan horietariko omenaldi bat merezi zutela. Hasi ginen antolatzen, jendeari gonbidapena luzatzen, bertan parte hartzeko, eta holatxe, pixkanaka joan gara harremanak egiten, jendea gonbidatzen, eta... Zenba lagun zaudete elkartian? Bederatzi bat edo izango gara. Vale. Baina, bueno, beken egongo garenak, 14.000, antzeko. 14.000 antzako histori bat montatu behar dezue? Hori da. Egundoko lana, ez da? Oitana lotu inbiar da ondo, ez da? Lan handia da, jende asko egongo da, gonbidatu asko, eta sorpresa ugari, eta hori dena koordinatu behar da, aldez aurretik prestatu, eta bada bere lana, baina elkarrekin pixkanaka lortzen dugu. Seguro bai, zue bezalako bi fenomeno puntaute, eta beste 7 fenomeno ere bai, ez da? Bai. Ondo. Bueno, eta omenaldi ja. Bueno, Pirritx, Porrotx eta Marimotot. Zenbat eman digun Euskaldunei, bertakoei, zenbat gai jorratu dituen, gutanok, askotan, buru belarri jartzeko gauza askokin, ez da? Noski, horregatik ere garrantzitsua da guretzat, ez? Egi omenaldi hori haiei eskaintzea, hainbeste eman dutelako, eta haiek ere, Euskal Herriko komunitatea indartu duten bezala, komunitate horrek ere eskerrak ematea, eta maite ditugula ere esatea. Eta orain jasotzea dagokien, ez da dude ohituta, eta... Ondo. Eta badakit behintzako hor sorpresa txikia, igual gaur gauzak egin kontatuko ditugu eta behik egitaz enteatuko ja, o... Neurrian. Azukrea bezala, neurrian. Azukrea, gaur pasain geha, azukreak, Pixka bai. Bueno, eta... Kontatu pixkat, ze topatuko dugu? Behaiek holtzan ez dira ongo orduan, behaientzako sorpresa gutza da? Sorpresa da. Holtzan ez dira egongo, nerea egongo dira edo ez dira egongo. Bueno, Oiek, alko duek gelditu holtzatik kanpo? Ezin izan dugun ez hori lortu, azkenean utziko diegu holtza hartzen izango dute tartea ere, tartetxoa. Jasotzea dagokie ez daude ohituta eta entzun behar dute zeinen eskertuta gauden eta maite ditugula. Hortaz, ez dira holtzan etengabe egongo ohituta gauden bezala, baina hartuko dute tartetxo batean. Hori da, azkenean ez da Pirritx, Porrotx eta Marimototxan ikuskizun bat. Hori da, ez da goiko saio. Eta behaientzako ikuskizuna, ez da? Hori da, beraiei eskainiko zaien ikuskizuna baizik, hori da, bai. Bikain. Eta ze topatuko dugu? Ze topatuko dugu, bertan? Ze jende ibiliko horroltza gainean, ez dakit... Jateko zegongoa, bakizu horren bila ebitzen gala. Bai. Jatekoa ez dakit, behintzat maitasuna egongo da nahi adina. Bai, hori da. Txokolatezko eta marrubizko musuak egongo dira. Vale. Hori da, eta artista ugari. Jon Maia egongo da bertan. Bai, Gozate Gitarrak. Itziar Ituño, Euskal Herriko drag queenak. Suen Parantza, Gozeneko Lagunak, Gure Zirkoa. Bai, jendetza, eta oraindik zerrenda luzea, eta bai, artista ugarik eta bakoitzak ekarriko dio bere aletxoa festari, eta egia esan festa oso polita, irudikatzen ari da. Hori da. Ederra izango da, eta nahiko genuke egia esan, salgai jarri ditugun 14.000 sarrera horiek, betetzea, eta 14.000 lagunen artean maite zaitut esatea paiazoi, hori izango litzateke honetan unkigarria. Zaiek 14.000 lagunei esan diete, dagoeneko maite dituztela, eta gehiago hori horregatik. Beraz, 14.000 bai, egia da egonka pixka dela, baina ezinezko ez da. Saiatu gabe ez da. Hori da. Eta bikote, festak, ze horutan hasiko da, nola izango da historia? Bueno, sorpresa asko topatuko ditugu bertan, baina horreratu dezakegu ekitaldia, berez, 5:00 hasiko dela. 5:00 baino lehen, izango dugu zer ikusia, zer gozatua, eta gonbidatu nahi dugu jendea, 5:00 baino lehen bekera bertaratzea ere, bai. Zer dut da lehenu, 4:00 anean behar da, 4:00? Edo, apur bat lehenago ere, bai, 4:00 adibidez. Zer, bazkaldu eta area. Hori da. Hareban pasian ibili eta hasiko dira historiak. Hori da. Eta noiz arte iraungo? Gutxi gora bera, karo, ekitaldia bera ikusi gabe eta ensaiatu gabe, kalkulatzen dugu 2 ordu edo iraungo duela.
Bi ordu. Bai, 2 ordu inguru. Bi ordu, bihotzak taupa, eta maitasunak gora eta Hori bera. da. Ona.